Antzerkia infinituki liluragarria da. Bizitza bera bezain beste akzidentala delako. Bertolt Brecht. Laguntzen ez duen eta antzerkia sustatzen ez duen herri bat, hilda ez badago, hilzorian dago. Federico García Lorca. Antzerkia ezin da desagertu. Gizateriak bere buruari aurre egiten dion arte bakarra delako. Arthur Miller! Zer da bizitza? Frenesi bat. Zer da bizitza? Ilusio bat, itzal bat, fikzio bat. Gaitzik handiena, txikia. Bizitza osoa ametsa da. Eta ametsak ametsa dira. Bizitza, amets bat da. Bizitza amets bat da. Bizitza osoa antzerkia da. Eta gu denok aktorea gera. William Shakespeare! Gora antzerkia! Gora!